Kaixo, ni zuen Hidalgo naiz eta Booktuber boom egitasmoa dela eta orain honetan aukeratu dudan liburua Katixa Agirreren Amek ez dute liburua da. 2018 urtean Elkar argitaletxearen eskutik kaleratu zen fikziozko liburua. Aitortu behar dizuet liburu hau irakurtzeak gauza asko mugitu dizkidala barrenean eta une batzutan nahiko agonikoa eta gogorra iruditu zaidala. Ez da egun batetik bestera irakurtzen den liburua, baizik eta poliki-poliki, horri-zorri, kontatzen dena asimilatuz aurrera egiten duzu. Katixak emakumearen sorkuntzaren inguruan hitz egiten du, alegia bi sorkuntza moten inguruan, ez? Batetik emakume bezala bizitza sortzeko dugun gaitasun horren inguruan, eta bestetik sorkuntza artistikoaren inguruan. Sorkuntza, amatasuna, eta gizartean oraindik ere tabu izaten jarraitzen duen gai bat oso presente dago, infantizidioa. Esango nuke gizarteak oraindik ere amatasunaren gaia oso idealizatuta duela eta zerbait marabiosoa bezala sartzen digula. Alde onak agerian utziz, baino bestelako aurpegi edo alde ez ainon horiek ezkutaraziz. Antza, mala madre bat zara, amatasunaren aurpegi ilunak ikustaraztea osartzen bazara, edo kexatzen baldin bazara, edo ezarritako BTBR perfektu eta nahita ezko hoietatik salto egiten baduzu, ez da? Egia esan liburonek hausnarketara eramaten zaitu, gauza asko eta asko kuestionatzera, eta hasieratik zeure burua trampa batean ipintzen du, epaiaren trampa. Bere seme alabak hil dituen emakumea ez epaitzeko gai izango ote zara? Galdera hori zure buruari egin nahi baldin badiozu, liburua irakurtzera animatzen zaitu.